Egunon berriro denoi, azken txanda dugu hau eta ikusten duzuenez denporarekin eko iztuta labur gabiltza. Beraz, naiz eta epini segarren gaia hor zuen triptiko horretan, hau guretzat izango da hirugarren gaia, bizero baleabideak, eskola eta hizkuntza normalizazioa, eta horretarako badaude hemen Arantza, San Sebastian eta Maite Goñi, eta horrengo gai izango litzateke ulibarri.inforen ekarpenak eta erronkak, eta horretarako hemen alboan daukagu Lore Herriondo. Bueno, badirudi teknologia berriekin izen eta gizona handiekin lotuta dagoela, hau da Steve Jobs, badauka horti Bill Gates, Mark Zuckerberg, zein dentze, edo berritzegune guztietako aholkulariak gehienak gizonezkoak dira, bat izan ez ikusten dut. Beraz, gure mai honetan ikus dezakezuenez gure hizlari hauek, emakumezkoa dira, eta esan dezakegu gure artean ere normalizazioa zentzu guztietan badagoela egotez, ezta? Beraz, hasiko gara haiekin ze denbora neko justu samar daukagu. Arantza San Sebastian, Donostiako jakintza ikastolako irakaslea da, edo izan da orain artean, IKT eragile hainbat urtetan eta premia arduraduna. Zuzeu albistarian argitaratzen ditu eta web urratsak eta ni bloga eskolako IKT jardueran laguntza izateko sortu zuen. Eta honen ondorioz, eskolarako 2.0 eta IKT biltzen duen IKT hezitzeko bloga. Azken urte honetan ikasketa lizentzia izan du eta bertan aurkeztu den proiektua izan da Ebron Barrena bidaia egingo dugu. Eta gaur egun Donostiako berritzegunean lehen hezkuntzan daukagu lanean. Maite Goñi, ingles eta euskal filologian lizentziatua da, Ordiziako jakintza ikastolan euskera irakaslea, euskera aholku batzordeko kidea eta Mondragon Unibertsitatean IKTko arloan pedagogi aholkularia. Jakintza ikastolako IKT taldean abian jarri zituen hainbat proiektu eta euren artean Euskal Jakintza Web 2.0 euskararen salbakuntzarako. Helburu nagusia, eman beharreko edukiak teknologia berriek eskaintzen dizkiguten aukerak erabiliz jorratzea da. Maite Goñiren ibilerak, pentsamentuak, ekitaldiak eta ekimenak jakiteko maitego.conera jo beharko dugu eta bertan hain ezaguna den gaurko hitza proposamena aurkituko dugu. Badago beste proiektu bat, izpasa ere deitzen dana, baina horretarako web horretara jo beharko duzu jakiteko zer den. Eta azkenez, nire alboan, badaukagu hemen Lore Herriondo, Googleen bere izena idazten badugu 19.000 sarrera daude, beraz, hori dana laburtze oso zaila denez, egingo dugalako kurrikulum txikitxo bat. Pedagogian doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitateko Pedagogia Fakultatean irakaslea, UEUko zuzendari izan da 2005-tik 2010-era, hezkuntza eta hizkuntza normalkuntzan programetan aholkularia, hizkuntza gizarte kultura hezkuntza gaietan ikertzailea, iritzi artikulua komunikabide dabidetan idatzi ditu, elebitasuna euskal kurrikulanean aditua, kurrikulum luzea ikusten duzuenez, ezta? Eta liburu batzuk ere baditu hortik, neurkaraletik hizkuntza egoeraren popa tibrankara, hizkuntza, hezkuntza eta elebitasuna, hezkuntzaren normalkuntza, euskal kurrikuluna eta elebitasunaren ganapena. Gure artean normalkuntza programan ere aholkulari eta aditua dugunez, eta ulibarri.info webgunearen arduraduna eta kudeatzaile denez, gero bigarren partean berak azalduko digu askoz ere hobeto zertan datza honek. Beraz, hasteko, Arantza San Sebastianekin hasiko gara.